Hau da Plaza Biribila, kale nagusiaren hasieran eta Diego López de Haro, Bilboren fundatzailearen estatua erdian, hiriko gune jendetsuenetarikoa da. Espainia izena izan zuen frankismoan eta orain Iñaki Azkuna plaza izatea proposatu dute Palazio Anaiarrebek. A mí tampoco me dice nada plaza circular, así que mucho mejor Plaza Iñaki Azkuna o Plaza Azkuna. Iñigo eta Arrebak Azkuna hil eta segidan jarri zuten change.org webean euren ideia. 19.000 sinaduratik gora jasota proposamen arrakastatsuena da, baina ez bakarra. Are gehiago, kontra proposamena ere egin dute Plaza Biribilari izena ez aldatzeko eskatuz. Eta bada, Iñaki Azkunaren izena Plaza Biribilari ez eta Sabino Arana kaleari ematea nahiago dutenak. Eta ezin ahaztu Joaquin Atxukarro-pianistak egindako proposamena. Que hagamos una colecta entre todos para hacerle un monumento a Iñaki. Proposamenak proposamen, Plaza Biribilarenak piztu du eztabaida. Ados nago, bai, ondo iruditzen zait. Nik ere bai esko eman dut. Niri ez ondo iruditzen. Figura historikoei eta behar bada bai, baina duela gutxiko jendeari eta ni piniko. Uneotan Bilboko 5 kalek eta 2 plazek dute alkate hoien izenak. Guztiak gerra zibilaren aurrekoak dira. Frankismo garaiko agintarien izenak kendu egin zituen udalak eta orain, Azkunari hiriko txokoren bat eskaini ala ez erabaki beharko du.